betiko asuntoa. Venga, animo. Guk emango izu telefono bat. Kaskoa jarrizkio, galartza. Beak ez entzuteko. Etxaldek bate. Ez altaka musika honek, ozek. Inalambriko. Eta telefonoz bestalde daunak 2 minutu iraun berko ditu behintzat, edo Paulinok 2 minutuan entretenitu berko du pertsona. Ia. Ba, ez akutsi. Karo? No, ditu berden. Honek zertzak ipa. Txuen zaudetenak. Zerrita, Xavier. Ez du ezer entzuten da. Ez da zaba zer jakin. Vale, venga. Adro, Venga. Ja? Deitu alde zuen? Bai. Nola deitu zuela? Bai, deitu eu. Aide. Kaixo? Bai. Zintzea zu? Zintzea? Zon? Atxu, eske, a ber. Ete betik handitzen nahi naiz, Paulino naiz, kontrako estarritikan? Bai, eso. Ez hautu handia zu? Ba, izan zen, zerrez izan oso. Bueno, pues, prueba neko gasto xamarra jarri gaur. Bai? Bai. Baina ez ustekoa gainez, Ja. Zertu de lania nuen? Nik ez te lan egiten. Meka, un suertia! Ostras! Lana? Hori, ja, kriston zera da. Lana ekia. Horren gora bera batir txisteat, kontatu bizut? Bueno. Ez hau zizun porta? Nei, zuri ez, ala? Zertu de, batzerrin o... Oia horretan aile. Oia horretan! No, nun zaude, hor, andatzeko atzi hortan, izasino. Ba, egi izango izuru, eskan hau. Ueskan atzaude? Eskara de Dios! Jode, hace suertea, oia horrak. Ez duzu batek haze ingo. Baldo, zozer, tiro bat aldino zue, ozer. Nola? Tiro bat de bota, o... Bota, joez. Isale, horretan ez da horretan ite. Ez, horrei gabera garrigan. Eta bine, debaketuta, ode. Ba, esaio gora lomene gorri da jartu, bada leitxa, horre basekin. Qué bueno. Txiste kontatu goit. Vale, bota. Gauza esango jat. Bota! Neone balimazigatik asteitzen den? Beak baldimaaki, ikasitako txistea beak segitzen baldimaaki. Bale, pues sei ordunik, bale? Ja, bota, akaso, a ver. Akaso? Frakaso, ega, bota. Ega, guatxe bertan, iruatu baino bat batako barrikan, bat. Bota. Hor, esta presión. Aizu maitia, basura bera gestan ikua. Bueno. Abitzea bera, atez-atezeko kubo txikila horrekin. Aurrenako, pixua iritzeanean, bitzilaguna, emazten edadekua baino, politxagua. Jo zeizun bingoa jun. Ez etzan bilboa jun, xauan ezaguzunik, ze gertatu zitzaion. Eta, karo, bat iriki xamarra eta noa zugaz da, basura gestan ikua eta, sartu, aspaldiko zuri eltzeko guguan akanda, sartu barrua, eta horra esteia bila lardaskan. Jota, fuego! Hori da lardazka baina behizko, Behizko, pentsatzen hola bokatu zuen, beste lardazka intzuela. Eta, karo, kontuatu gabe denboa joan, iruat orduo, eta guentik basura gesteko. Hori da. Bera, etxi, eta atetik ate baina lentxio boligrafoa jarri zinan belarrin, eta horra bitzea, emazteana. Eta bestia atea ondoan zai. Sepako, nundikan, guan ezaguzut, bera nikoela, beko biziraunak, jata bilardazka mandizkat. Lardazka egin, txotxolua, boligrafoa, bingotik natorreta, txotxolo. Nengo zirare egiten, otantzia. Bueno, uste denboa eta dena irasi, txutelanik. Itxointza, nire zeia zein den tipo hau, kolla horretan da binen hau, baina... Basura egon, bingo agentu zena dita linea ginetxea. Apaleko dutzita, Nik olla horretan da binen hau ezagutzen dira, hau Jose Ramon du. Jose Ramon, eu kontatuko aldigu txiste bat, zalea izeta? Txiste bat, hola, danbateko baten? Bai, bapateko baten, bai. Hola, ni botatzen dut bezala, danba. Ba,
Lehenko batean hola, tipo batek jarri menzian internet, oain moda, baita asunto eta. Jarri menzian anuntzioa, me gustaría buscar una mujer. Ni bezala, eta honi bezala. Uren 3.000 kontestazio metzuzkan. Te dejo la mía. Ikerri, ja! Ramon, ikerri, ja! Bueno, Jose Ramon, eskerrik asko eta ondo izan. La suerte de horretan, Jose Ramon! Jango txeu, Bai, prepárate, contigo, hemen. Lau minutu eta berroi segundo! Rekord mundial! Vamos, Paulino! Jose Ramon, ollago una toma! Erra! Erra, Paulino, erra. Baldakizue... Txan, aginan, Eliza horren estuek, pentsatzak lehio bate bi aldea emateuna.